Ebolaren aurkako protokoloak eta trebakuntza eskaxak izan direla salatu du gaur estatuko erizaintzaren batzorde nagusiak, eta kasu askotan gainera ez direla bete ere egin nabarmendu dute. El riesgo ha existido. Teresa Romerori gertatutakoa argitzeko ikerketa egin du erizaintza batzordeak, 100 bat langilek parte hartu dute, eta ondorio nagusia egia ez dela jakingo izan bada ere. Que no se iba nunca a poder saber, porque hay muchos factores de riesgo. Errazena egin dutela adierazi dute langileari bota errua. De que más pronto que tarde aparecería como chivo expiatorio la propia profesional. Lehen orduetan Teresa Romeroren aurka esandakoengatik gainera Madrilgo osasun sailburuaren dimisio eskatu dute. Bien bitartean datozen egunetan hasiko dira ospitaletik irteten bertan zaintzapean egon direnak, eta Carlos III erietxeko psikiatria buruak esan duenez, bakoitzak bere bidea egiteko denborak errespetatu behar dira, inolaz ere baztertu gabe. Que no les rechacemos, que no les aislemos y que ellos puedan hacer ese proceso. Bien bitartean, familiaren bozeramaileak esan du komunikabideen aurrean, ebolari kote duen jakiteko bigarren analisia egin diotela Teresa Romerori, emaitzaren zain daudela, eta negatiboa emango balu, bihar bertan, gela isolatutik aterako dutela. Según lo previsto, todo negativo, mañana la pasan a la planta.